arrotxapeakoak ezagutzen jarraitzen dugu hemen gure programan. Gaurkoan arrotxapera etorri gara. Hemen landu ez dugun gai bat landuko dugu Asier Agirreren bitartez, pilotaria eta hemengoa arrotxapeakoa. Berearen eskutik, bere 3 tokirik esanguratsuenak ezagutuko ditugu. Gurekin dugu gaur Asier Agirre, ongi etorria Asier. Bai, eskerrik asko. Zurekin ezagutuko dugu gaur arrotxapia. Bai, hori da. Hemen txikitatik hemengoa eta irakutsiko dizuet. Nafarroako mapan eta Iruñako mapan zehazki, nun koka daiteke, zer herri edo zer auzo ditu helmuga? Bueno, hau Iruñeko iparraldean edo kokatuta dago, ez? Hor justo Ezkaba mendiaren behan, eta bueno, gero Txantrea eta Santu Zelai daukagu parean, eta Alde Zaharra hor behan, ez? Vale. Ze historia dauka arrotxapiak? Ez dakit, ogibide bat zeukaten hemen arrotxapian identifikagarri, aztarna historikorik badugu hemen? Hori ez dakit, ez? Nik uste hau izango zela auzo, langile auzo bat, ez? Nik uste hor Alde Zaharra zegoen hor aspaldian eta hau Alde Zaharretatik kanpo gelditzen zirenek hemen bizitzen ziren, eta nik uste betiani gainera izan du gainera fama hori langile auzo bat, ez? Vale. Langile auzoa zenbat biztanlerekin? Egia esan asko hasi den auzoa da, ez? Aspaldian hori, auzorik zaharrenetarikoa da, baina azken urte hauetan nik uste ez dakit igual handiena edo handienetarikoa da izango den arrotxapea, ez? Nik uste asko hasi dela, eta etxe bizitza asko egin dituzte, eta nik uste 25.000 edo biztanle izango dituela. Jende mordoska bada hemen. Gehien bat, azken urte hauetan ez hasi dela. Vale. Hemen zer zerbitzu publiko eskaintzen ditu, ez dakit udaletxeak edo... Bueno, hemen badaukagu, medikoa daukagu adibidez, gero, autobusa eta dena zerbitzu publiko guztia daukagu hemen, eta nik uste bizitzeko toki oso erosoa dela, eta egia esan denetari daukagula eskura, ez? Hemen egin dezakegu bizitza, ez da? Bai, hori da, hemen egin dezakegu Alde Zaharrera igo beharri gabe edo joateko beharri gabe. Autobusa zegoela erten duzu, baina ze komunikabide dago beste tokiekin? Hori, gehien bat autobusa, hemen Alde Zaharrera igo altzarela, eta nik uste hori ez, gero jendea hemen normalean oinez mugitzen da lekuetara, eta bizikletan ere bai, ez. Baduzue bidegorria? Ez errotxapea osoan, baina hainbat zonaldetan badago, eta nik uste hori bultzatzen duela ez, jendeari erabiltzera pixkat gehiago bizikleta. Eta gutxiago kutsatzeko, ez da? Bai, hori da, azkenean hola mugitzea oso ona da ez, batez ere hirientzako, hainbeste jende dagoen lekuentzako, hola horrek laguntzen du ez. Ez dakit, hitz egiten genuen hori nahiko ongi hornituta dagoela beharrez, baina kritikatxo bat eginen bagenu, ez dakit ze behar ikusten dituzun zuk arrotxapian? Ez dakit hori ez, ni esango nuke dena perfecto dagoela hemen ez, baina nik uste beti egongo da zerbait kritikatzeko edo esateko, nik uste orain auzoa ere asko hazitu denez azkena urte hauetan, horrek ere jende igual gehiegi egotea edo akumulatzea lasaitusuna bilatzen duen norbaitentzako, edo adibidez plaza honetan ni txikian nintzenen, hau oraindik egitear zegoen eta askoz ere lasaiago bizitzen zen, eta orain egia esan asko hazi da, bai tamainaz eta bai biztanlez, eta horrek ere eragiten du. Hemen bada gazte bizia hemen arrotxapian? Bai, badago eta gainera nik uste mordoa, ez? Azkenean gazte asko gaude hemen eta bizitza dago hemen, eta ez daukagu Alde Zaharrera edo joateko beharrik, ez? Hemen egia esan kuadrilla asko elkartzen gara eta bernetan, eta poteatzeko eta egoteko, eta egia esan ambiente oso ona, ez, montatzen dela. Gero xago hitz egingo dugu errotxapeako ez, baina hemengoak zarete. Bai, beti hor sentimendu hori pixkat izan dugu, ez. Ni azkenekoan Iruñekoa gara, Iruñekoa sentitzen gara, nola ez, baina
baina Arrotxapeako sensazio hori daukagu, sentimendu hori daukagu, eta gainera harro gaude horretaz, ez? Vale, gero sentimendu ez gehiago hitz egingo dugu, baina nire nahiko nuke jakin hemengo jaiez. Erran nahi dut, hemen baduzue ohitura berezirik, jaiak noiz dira. Bai, jaiak hemen normalan izaten dira ekainaren 2. astean edo, uste dut. Eta bueno, egia esan polita dira, ez? Asteburu bat izaten dira, guretzako asteburu nahiko espeziala, txosna batzuk montatzen dituzte, eta tabernetan, eta giro polita egoten da, eta asteburu polita zen da, bai. Beste ohiturarik baduzue, beste egun seinalaturik? Egiten ditugu, azkenean kuadrien eguna egiten da, gazte eguna ere bai, baina batez ere festak izaten dira garrantzi gehien duten egunak bai. Vale. Nik badakitzu pilotaria zarela, kiroltzailea ordean, ez dakit nola festa eta kirolaren bizitza ongi eramaten aldiren? Bueno, eramaten dira, ez? Azkenean denbora daukagu edo zertarako, baina egia da, azkenean pilotariak edo kirolariak garen guztia, pixkat zainketa hori zaindu behar dugu gehiago, ez? Eraman behar dugu pixkat serioago, eta izaten dira batzutan ez Arrotxapeako festetan bakarrik, baizik eta asteburu askotan etxean gelditu behar izana, baina azkenean egiten dugunez gure pasioa dena edo gustuko duguna, ez da kostatzen zaigun zerbait, ez? Nola hasi zinen pilota munduan? Txikitatik, ez? Txikitatik aitak batez ere sartu zidan pilota grina gorputzean, eta hemen hasi nintzen Arrotxapean, gero joan nintzen Burlatako pilota eskolara, eta txikitatik egia esan pilota poltsikoan euken denbora osoan. Gero lan-talan, eta gaur egun arte. Hori da, azkenean jolas bat zena niretzako, azkenean lana bilakatu da, eta egia esan oso konten nago horretatik, eta berri egoten garen urte batzuk. Bai, kirolaren mundua gure programan ez dugu oraindik sartu eta geroxeago hitz egingo dugu kirolaz gehiago. Hemen Arrotxapean beste gaien hildo bat jorratzearren ez, zer entzuten da kaletan? Ze hizkuntzatan hitz egiten duzue Arrotxapeakoek? Hemen gehien bat nik uste Iruña osoan bezala erderaz entzuten da, ez? Bai, egia da jende euskaldun asko dagoela, eta ni pertsonalki jende askorekin hitz egiten dute euskaraz kalean. Baina gehien bat entzuten dena hori, nik uste erdera dela, eta ez bakarrik hemen nik uste Iruña osoan entzuten dela, baina azkenean eskola dago, eta nik uste jende nahiko joaten dela eskolara, eta horrek ere laguntzen du euskara pixkat bultzatzen, ez? Bai, hemen badago modelo D modeloa edo publikoa eta pribatua? Publikoa, bai. Patxilarrain zahar bai. Eta nola egiten da LH, HH eta DBH? Ez, DBH ez. DBH-a joaten dira Biurdanara. Biurdanara. Eta batxiergoa? Eta batxiergoa ere bai. Biurdanan, bale. Nire ustez gure elkarrizketa orokorra hemen bukatutzat emango dugula, eta nik programan jartzen diot elkarrizketatu bakoitzari erronka bat. Bere 3 txokorik ederrenak esanguratsuenak ezagutzea. Orduan, hemen ez dugu denbora gehiago galduko, eta bagatzi arratu. Ados. Lehenengo txokora iritsi gara hasier, eta nik ez dakit nun gaude. Hau Maiteminduen parkea da, eta hau izango dauzen, ez dakit, Arrotxapeako zentroa edo bintzat parkeri famatuena hau izango zen, eta hementxe. Bere izenak badu bere koska, ez? Hemen Maitemindu asko aurki ditzakegu. Denetarik, ez? Nik uste hori edonon aurki dezakegula. Baina, hau izan da, ni hemen bizi izan naiz bizitza osoan zehar, eta horregatik niretzako badauka bere garrantzia, ez? Txikitan hemen baduzu oroitzapenik? Bai, oso txikian nintzenean, hau oraindikan egiten zegoen. Nik uste 6-7 urte edo nituenean hasi zen egiten, eta bazeuden hemen obretan eta gogoratzen naiz, sartzen ginela hor baien azpitik eta jolastera, eta gero egin zutenean, egia esan leku oso polita da, nahiko zabala eta jolasteko eta hemen ibiltzen ginen txika ginean bai. Gainera, txikiendako nahiko aproposa da tokia, baina helduentzako badaude taberna pila ez, hemen egon zaitezke orduak eta orduak. Bai, horregatik ez esan dizut lehen pixka zentroa edo dela,
Zeren azkena hori taberna desente daude hemen inguruan eta normalean elkartzen dira hemen kuadrillak eta bueno, eta denetari eta gurasoak eta poteatzeko eta giro nahiko polita egoten da. Arrotxapean nola dago banatua? Badugu plaza horrelako gehiagorik, ala gero bestea dena kalez josia? Bueno, baude plazak, baina nik uste baudela hola plazari garrantzitsuena edo, bueno, bintzat hainbeste berde daukana, nik uste hau izango dela, bai. Ez dakit hemen zure pilota grina askoz ere gehiago garatu duzula. Ez dut usten pareta askorik, baina bueno, ez dakit hemen jolastu duzu noizbait. Bueno, hemen igual hor eraikuntza bateko pareta, baina bueno, gehien bat hemen futbolean edo ibiltzen ginen, eta bueno, denetarik ez, azkenean txikia ginenan nik uste baloi batekin jolasten genuen edo zertara, pilota batekin edo zertara, eta hola ibiltzen ginen. Zure lagunak hemengoak dituzu, ala beste toki batekoak? Bai, gehienak hemengoak ez, azkenean eskolara joan garenak hor egin genuen kuadrilla, eta bueno, gero pasa ginen institututora, eta hain elkartu ginen Donibaneko jendearekin, ere bai, Aldezarreko jendearekin, eta bueno, hor egin genuen kuadrilla nahiko zabala, baina hori, betiko laguna, bai, hemengoa gara. Eta nola egiten zenuten txikitan geratzeko? Puntu batean, adibidez, hemen geratzen zinezten eta etortzen zinezten hona, eta nola egiten zenuten? Bai, hori da, ez, azkenean, justu hau leku honetan, hemen, errotonda honetan, hemen geratzen ginen beti, hau zen gure lehen ez zeuden hainbeste mobilik eta geratzeko hainbeste teknologiarik ez, eta hola egiten genuen, ez, hemen geratzen ginen arratsaldero puntu honetan, eta hemen agertzen zen, eta ez zegoena, ez zegoelako zen. Bostetan hemen eta hemen jolastia. Hori zen. Vale. Ez dakit guztien artean, bide berdina hartu duzuen eta berdinak hemen zaudeten bizitzen, ala zuen bizitza hemen garatzen. Gehienak bai. Kenduta igual baten bat ikastera kanpora joan zela eta hori, baina gehienak hemengoa gara eta hola sentitzen dugu, ez? Naiz eta baten bat kanpoan egon bere bizitzako edozein egoera bat tokatu zaiolako, baina beti etortzen garenean elkartzen gara, guztiak elkartzen gara eta egiten dugu hemen bizitza, ez? Eta suposatzen dut leku hontan espreski, orain geratzen bazarete hemen, oroitzapenak kafea hartzen duzuen bitartean etorriko direla lasai aski. Bai, beti, ez, azkenean hemen egin dugu gure umetako bizitza hemen izan da, eta gure gaztetako bizitza ere bai, ez, naiz eta, gero igual Aldezarrera edo joaten ginen, baina beti egoten ginen hemendik, eta orain jarraitzen gara hemendik poteatzen, eta afaltzen, eta hemendik egoten. Ni ere agian etorreko nahiz, ez dakit onartuko nauzuen. Eta guk lehenengo txokoa utziko dugu, eta bagoaz bigarrenera. Bale? Bigarren txokoa egia esan dela, Lono más, nun gaude? Hau da Argaibaia, justo hemendik pasatzen dela, eta hau paseoa, ez? Badago Argaibaiatik Iruña osoa zeharkatzen duen paseoa, eta hau Errotxapeako toki nahiko polita dela esango nuke, ez? Bai, eta guztiz, benetan, enuela espero hemen egotea, etorri gara parke batetik eta ikusten dugu hemen zubi eder hori. Hor gainera ustut handi joaten bazara beste auzo batera sartuko zinakela, ez? Bai, hor pixka eta horrelago, esan du zele geratuko zen hor ezkerrera, eta hortik segitzen baduzu, Berriozarren sartuko ginateke, bai. Bale. Zergatik harren auzontara? Nik uste dela nahiko leku lasaia, ni ona etortzen nahi sarritan paseatzera, edo bilatu nahi dudanean nire lasaitasun momentu hori jende gutxi dagoen lasai egoteko, ez? Eta ona etortzen naiz askotan, eta ona ekarri zaituztet. Hemen haurtzaroko oroitzapenik baduzu? Haurtzarokoak ez hainbeste, ez, parkea bezala, baina hori esan dizuena, batez ere paseatzeko edo lasaitasun momentu hori bilatzeko burura etortzen zaidan lekua. Gainera, hor baditugun arroka horiek egiten duten soinuarekin, hemen etorri zaitezke
ibiltzera, liburu bat irakurtzera, osea, benetan oso polita. Nola aldatu da zure ustez, agian hau ikusita urtetan zehar Arrotxapeako bizi modua? Bueno, asko, ez? Nik esango nuke, hori asko hazi dela Arrotxapea, lehen esan duan moduan. Eta, bueno, hau beti izan da leku karakteristikoa esango nuke Arrotxapeakoa ez, Arga ibaia hemendik erditik zeharkatzen duelako, eta bueno, lehen hau izango zen leku salvajeagoa edo eta orain hau guztia egin dute, paseoa egin, zonalde berde ugari eraiki, eta bueno, artifizialagoa da nik uste, baina bueno, hiri barnean olako zonak egotea lasaitasun puntu hori aurkitzeko ez, ematen duela bere xarma ez. Hemen pilota gutxi. Hemen gutxi bai. Hemen gutxi. Gero hor badago piragua eskola bat eta ibiltzen dira guk ez ginen ibiltzen piragua, baina ibiltzen dira normalean batzuk baian zehar hor piraguismoa egiten, eta bueno, ikusten pixkat. Hau errandu zu leku lasaia dela, baina honat etortzen ginelarik, kusiut, zu zarela hemengo, ez dakit, famaturen bat edo denak ezagutzen zarete? Bueno, azkenean esan dizuena, hau auzo bat da, baina badokagu herri baten nik uste daukan xarma hori ez, azkenean hemen guztia elkar ezagutzen gara eta bizi egiten dugu bizitza hemen ez, auzoan bertan egiten dugu bizitza eta horrek azkenean ekartzen du elkar ezagutzea eta bueno, egotea giro polita jendearengan ez. Nola da hemen pilotaria izatea? Zaila, erraxa? Ez, polita da ez, nik uste jendea asko segitzen duela ere pilota, eta, bueno, niri behintzat tratatzen didate ni naizelako, ez pilotaria naizelako, baina egia esan segitzen duela jendea pilota, eta, bueno, ni ikusten hauenean kaletik, eta, bueno, beti hizketan egoten zara gizon batekin edo norekin, eta, bueno, polita da, ez hori. Jarraitzen zaituzte hemen Arrotxapeako jendeak zure partioetara? Bai, batez ere lagunak askotan etortzen dira nik ustera, Labritera edo kanpora ere etortzen dira. Baina gero jende zain gertuko jendea ere jarraitzen du pilota eta jarraitzen nau eta hori ikusten da kalean eta eskertzekoa da, ez? Pilotariaz aparte badakitzu irakasle zarela, ez? Bueno, egiten ari ditut ikasketak, oraindik urte bat falta zait bukatzeko. Baina hori da nire proposamena hemendik etorkizunera, hori. Bale. Ez dakit, zure burua, ez dakit, imaginatu 30 urteren buruko, hemen ikusten duzu, pilota munduan ikusten duzu kanpoan, non ikusten duzu zure burua? Ez dakit, ez hori zaila da esaten, nik ez dakit non bukatuko dudan, baina bueno, esan dizuana badukat hemengoa naizenaren sentimendu hori, ez? Eta igual ez naiz hemen egongo, baina beti esango dut ni Arrotxapeakoa naizela, hori beti emango dut gainean. Eta ez dakit non bukatuko dudan, pilotan espero dut urte batzuk oraindik egon, nire pasioa delakoz. Eta gero ikasketa hauekin irakasle izateko proposamena daukat nire buruarekiko hemendik urte batzuetara, eta ea hola izan alden. Niri irakasten ari didazu, oso songi, eta erakutsiko didazu azkeneko txoko bat. Bai, gozen ba! Nola ez, ezker paretan mukatuko dugu gure elkarrizketa, 3. txokotzat frontoia hartu duzu. Zergatik? Zergatik, badakigu ez, baina zer oroitzapen hartzen dauzkizu frontoi honek? Hemen izan delako nire lehenengo pilotakadak eman nituen tokia hauek izan ziren, frontoi hauek. Hemen pasa ditut milaka ordu hemen jokatzen, eta eskolatik ateratzen ginen eta honea etortzen ginen jokatzera. Eta, oraindik jarraitzen dut noiz behinka hona etortzen, eta, leku espeziala da niretzako. Bai, ertantzinin hemen hasi zinela, eta, nora izan zen hemendik leku profesional batera joaitea? Hori esan dizuena, azkenean hemen hasi ginen, ni eta, eskolako umeak, ume guztiak, baina, gero ni hemen Arrotxapean ez zegoen klub handirik edo
Eta joan nintzen Burlatara, 8-9 urtekin joan nintzen Burlatan, eta han hasi nintzen ja klub maila handiko klub batean, eta bueno, ja hortik gero eman nuen saltoa profesionaletara, ez? Baina bueno, nire lehenengo pilotadak hementxe bertan izan ziren. Bereziak benetan leku honetako, hori, elkartzen dituen sentipen guztiak zuretako, ez? Bai, hori da, ez? Eta azkenean, bueno, badira frontoi txiki batzuk, airean daudenak, donore etorri alda ona jokatzera ordua hartu gabe, eta bueno, horrek ere ematen dio bere xarma, ez? Nik uste ona Iruñeko pilotazale asko etortzen direla ona jokatzera, eta bueno, leku polita da. Bai, benetan polita. Bueno, ikusi ditugu gure programa guztian zehar leku ezberdinak eta jende ezberdinak. Baina nik nahiko nuke jakitea hemengo pertsonen ezaugarria edo Arrotxapeko jendeain ezaugarria zein den. Bueno, ez dakit, ez hori zaila da esaten, nik uste pertsona bakoitza badaukala bere izaera, baina bueno, nik uste hemengo jendea izaten garela, jende normalean langileak, langile auzo bat da, eta bueno, jende humila, irekia eta hori da, ez? Bai. Zuretako izan du beti Arrotxapeak zentzu berdina? Bai, azkenean hemen hau nire etxea da, hemen eroso nago, eroso sentitzen naiz, eta hona etortzen naiz frontoia, edo joten naiz parkera tabernara, edo lagunekin, eta bueno, hemen beti eroso sentitzen naiz, ez? Pilota munduan zein da zure helmuga, urrenena? Bueno, ez dakit, orain bagaude jokatzen txapelketa bat, semifinaletan nago, eta hori da nire helbururik hurbilena, hori da orintxe bertan, ez? Zeintzuk dira zure erreferente hurbilenak, pilotari bezala? Bueno, adibidez, Bengoetxea izan da niretzako txikitatik gustukoen nuen pilotaria, eta orain ezagutzen diot, eta berekin egoten naiz askotan entrenatzen, eta bera da niretzako erreferente handia, gero izan zen bere garaian ere Irujo ere niretzako izan zen ikusi duan pilotaririk onena, eta berekin hasi nintzen entrenatzen gaztean nintzenean, eta ere Irujo niretzako izan da erreferente handia. Asierrekin ezagutu dugu Errotxapea, hemengo lekurik kutxunenak. Maiteminduen parkia, Argaibaieko leku ederrura eta frontoi kutxun hau. Eskerrik asko, Asier, gurekin izateagatik, eta guk hemen jarraituko dugu Iruñerriko txoko ederrenak ezagutzen.